Jendea galdetzen dit nondik datorren nire zaletasuna dantzagatik, eta zuei azaltzea gustatuko litzaidake. 1927an Margarita Martínez Lizarralde jaio zen. Bere haurtzaroa musikaz eta dantzaz betea egon zen, bere neba eta bere aita musikariak zirelako. Horregatik La Torbellino de los Matinales deituriko artista bihurtu zen. Bilboko irrati eta antzoki importanteenetarikoetan antzesten zuen. Irratia eta antzokiak utzi baztertu zituen, baina bere zaletasuna ez zen inoiz galdu. Pertsona hori nire birramama da. Txikitatik bere historiak kontatu dizkit, horregatik dantzagatik interesatzen hasi nintzen. Lan honekin omenaldi bat egin nahi diet nire birramamari eta dantzari. Nire birramamaren garaitik nireraino dantza asko aldatu da, baina sentimendua ez da inoiz aldatuko. I'm singing in the rain. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Yes, come on, let's twist again, like the last summer. Yeah. Oh, baby, you are no chance. Won't you please let me back to your heart? You can't tell by the way I used to walk. I'm a woman's man, no time to talk. Staying alive, staying alive. You're the one that I want. Honey. 'Cause this is been love night. You're fighting for your life inside a caterpillar. The feeling is believing. You got to just Soulja Boy up in it. Why me crack it? Why me roll? Why me crack that Soulja Boy? That Superman? That now why me crack that Soulja? Now why me crack that Soulja? Now why me? I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you and I need you. And I'm down for you always. Forgetting out the coupe at the lot. Tony fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. Aldatu daiteke musika mota, pausuak, hizkuntza, arropa. Baina beti egongo da modu hori adierazteko hitzekin ezin dena adieraztu. Postasuna ematen dit pentsatzeak urteak pasatu ahala dantza ez dela bukatuko. Euskal dantzak bezala, gure kultura dela eta beti egongo dela hor.